Venga, gero arte. Gaur sorpresa asko, Asko. Epa, venga, gure reportaria ikase egitera noa, badakizue. Euskal Herriko txoko askotan festak dira, jaietan murgilduta bizi gara Euskal Herrian, eta Malen Altuna, hementxe Donostian dago, Groseko auzoan. Malen, Gabon, zer moduz? Gabon erea hori da, bai Katalunia plazara etorri gara gaur bertan ekin dietelako Zipotz festei. Bueno, Zipotz festako 35 urte dituzte, baina jakin ezazuen urte latzak pasatu dituzte baita ere, eta orain dela 2 urte, berreskuratze prozesu bati ekin zioten, baina badirudi oso ondo doala prozesu hori, gaur kriston giroa dagoelako. Momentu honetan garagardo dastaketa egiten ari gira, horroltza gainean zuzeneko musika ere badaukagu, eta gaur festak barrutik ezagutzeko aukera izan dugu. Protagonistekin izan gara, eta pres gaude zuei dena erakusteko. Bueno, Groseko Zipotz jaietara goaz, Malen Altuna bertan dabil, giro politikean gainea. Malen, Gabon, zer moduz? Gabon, bai, Zipotz jaietan gaude, momentu honetan zuzeneko musika daukagu eta zelako pozik gauden jaiak indarberrituta ikusteaz. Hain zuzen ere horri buruz hitz egitera etorri gara, indarberritze horretan parte hartu duelako, aktiboki Kaik ere eta antolatzailetako batek. Kai, nola bizi izan duzue prozesua azken 2 urteetan? Bueno, prozesu luzea, azkenean urtetako lana izan da, eta egia da, hor egon gerala lanean, urtetan hori, pixkat jaiak indartzeko eta dauden aukerak aprobetxatzeko, eta egia da, azkenaldi honetan, egia esan fruitu asko ikusten ari gera, azkenean, bai aurren egitarauan, bai gazten egitarauan, badago suspertze bat, eraldaketa bat oso interesgarria eta motibante izaten ari dena, bai. Aurrak aipatu dituzula, garrantzitsua da esatea, orain dela urte batzuk, 4 aur zanborra jotzen egotetik aurten 300 aur egotera, hori ikaragarria da lortu duzuena. Bai, egia esan, azkeneko 3 urtetan denbora guztian zifra igotzen junda eta gero eta aur gehiago eta gero eta, behintzat hori oso ikaragarri izaten nahi da guretzako, oso pozik bizitzen nahi da, azkenean geho behaiek izango dira jaietan parte hartuko dutenak, orduan ja txikitatiko barneratuta baldin badaukate jai herrikoietan eta auzoko jaietan parte hartzea, gu pozik. Hori bakarrik ez, makarrona da ere egingo duzu aurten, kuadrien jaitxera ere errekuperatu duzu, blusak ere atera dituzue, zenbat kontu, baina kontu honen atzean lana dago, auzo lana dago, imaginatzen dut zuen egunerokotasunean ere eragin duela horrek, ez? Bueno, azkenean guk pozik eta ilusioarekin egiten dugu, ez? Azkenean urte guztiko lan bada, ez bakarrik jai batzordean, bai azkenean auzoan eragile elkarte pila bat implikatzen dira auzoan parte hartzen, eta egia esan bai, lan handia da, baina ikusi ze emaitzak, ez? Azkenean gazteak baita elektrotxeranga antolatu dute, jolasak, azkeneko urtetan berreskuratu direnak, herri bazkari bat ere egongo da gazteek antolatuta, orduan, egia esan oraintxe bertan, gozatzen egia, ez? Emaitzak ikustez. Kai, gozatzeko momentua da, emaitzak ikusteko momentua da, eta batez ere auzolana datorren urtetik aurrera ere jarraitzeko batzuek. Zipotz jaietan jarraituko dugu, urrengo konekziora arte.